Bueno, egunon, ukaezina da kulturak herri kohesiorako duen garrantzia. Eztabaidaezina ikusentzunezkoek iruditeria kolektiboa sortzeko eta hizkuntza normalizatzeko duten garrantzia. Horregaitik, kezkaz ikusten dugu Eusko Jaurlaritzak ez duela euskarazko kulturaren eta euskarazko ikusentzunezkoen alde behar beste egiten. Jaurlaritzaren ikusentzunezkoetako politikek euskara sokoratzea ekarri dute. Euskaldunon hizkuntza eskubideak ez direlarik bermatzen. Euskal Irrati Telebista publikoak urteak joan ahala, sorrerako helburuak baztertu ditu. EITB-ren telebistakate eta irratietan gaztelerazko programa eta edukiek dute lehentasuna. Espainiar markoa gailendu da guztiz. Ondorioz, gaztelerak eta gaztelerazko telebista irratiek hartu dute erreferentzialtasuna eta prestigioa euskaldunon artean eta gizartean. Euskara eta euskarazko telebista eta irratiak bigarren mailan edo bazterrean geratu direlarik. Kezka handia sortzen digu kultura eta hizkuntza politika sailetik euskarazko ikusentzunezkoetara horren baliabide gutxi bideratzeak. Hanka sartze larria da hizkuntza normalizazioaren ikuspegitik. Euskaldunoi etzaizkigu hizkuntza eskubideak bermatzen, euskaraz jantzeko eta bizitzeko aukera mugatzen zaigu eta kalte handia eragiten digu euskaldunoi eta euskarari. Hizkuntzarentzat zerbait estrategikorik bada, Euskal Telebista indartsua izatea da. EITB-ri dagokio herritar guztiei euskarara sarbide unibertsala bermatzea. Euskal Irrati Telebista sendoa behar dugu. Euskara lehen hizkuntza eta hizkuntza nagusia izango duena. Euskal kulturan ardaztuko dena. Euskarazko ikusentzunezkoen benetako motorra. Herriako esinatzeko balioko duena, eraberritua, erakargarria, hezitzailea. Herritarrentzat erreferentzia nagusia izango dena eta euskarazko programazio oso kalitatezko eta orekatua eskainiko duena. El Konkiz, El Enjake, Akelarre eta bestelako erdarazko saioak dira EITB-ren saiokutunak. Gaztelerazko eskaintza askoz gehiago zaintzen da euskarazkoa baino, salbuespenak salbuespen. Horren adibide, ETV bateko Oholtzan saio sailkaezina datorkigu burura. EITB-n, zineman eta streaming plataformetan gaztelerazko fikzioa da nagusi erabat. Euskarazkoak ia tokirik ez duen bitartean. Euskarak fikzioa behar du berandu baino lehen. Jendeari ikusentzunezkoen euskarazko eskaintza erakargarria eskuragarri jarri behar zaio premiaz. Horretarako aurrekontu sendoak bideratuz. Hizkuntza biziberritzeko eta euskararen erabilerak aurrera egiteko. Premiazkoa da Eusko Jaurlaritzak egungo ikusentzunezkoen egoerari eta jendartearen kontsumo ohiturei arreta jarri eta estrategiak eguneratzea eta EITB Zaragoko euskararen aldeko hizkuntza politikak abian jartzea. Jendea non, euskaraan. Euskarazko edukiek euskarri guztietan tokia izateko lan egin behar dute erakundeek. Telebistan, zineman, streaming plataformetan eta gainerako euskarri digitaletan. Estrategikoa deritzogu euskarazko eskaintza duina jendea dagoen tokietara eramatea. Telebistara, zinema estreinaldietara eta bereziki streaming plataformetara. Onartezina deritzogu instituzioetatik euskara, euskarazko fikzioa eta euskarazko bikoizketa baztertzeari audientzia eta kontsumoa aitzakiatzat jarrita. Euskararen biziberritzea eta herritarren eskubideak bermatzea egiteko nagusiak duten instituzio publikoetatik. Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu gidoia aldatzeko euskararen eta euskaldunon hizkuntza eskubideen alde, kultura eta ikusentzunezkoen politikak errotik aldatzeko. Euskara eta euskarazko kultura erdigunean ipiniz eta euskarazko ikusentzunezkoen eskaintza zabal, duin, eguneratu eta erakargarria premia osatzeko eta publikoari eskuragarri jartzeko. EITB-ren euskarri eta leioetan eta EITB-ez haratago, zinema eta streaming plataformetan. Horretarako eskatzen dugu. Bat, kultura eta hizkuntza politika sailaren urteko aurrekontuaren 105% euskarazko ikusentzunezkoetara bideratzea, biztanleko 9 euro urtean. Euskaraz ekoitzitako lanak finantzatzeko diru laguntza lerro propioa sortzea. Sailaren urteko aurrekontuaren 105% horren bi herenez hornitua. Zinema eta plataformetarako edukiak euskarara bikoizteko diru laguntza lerroa sortzea. Sailaren urteko aurrekontuaren 105% horren eren batez hornitu. Bi,
Euskal Irrati Telebistak Euskal Herri osorako jardutea. Ildo estrategikoetan eta eguneroko lanean, Euskal Herria, Euskara eta Euskal Kultura ardatz izatea. Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako herritarrez gain, Nafarroa garaiko eta iparraldeko herritarrei ere, Euskarri eta ezinbesteko arnazgune bat eskaintzea. Euskararako sarbide unibertsala bermatu eta Euskarazko kultura eta ikusentzunezkoen eskaintza erakargarria eskuragarri jartzea. EITB-ek urtean edukietara bideratutako diru partidaren 65% euskarazko eduki eta programetara bideratzea. EITB-ren telebistakateetan helduentzako film eta telesaie emanaldien 40% gutxienez euskeraz eskaintzea eta kueta hori progresiboki handitzea. Primeran plataforman ikusentzunezko eduki guztiak euskarara bikoiztuta edo azpidatzita eskaintzea. Bi urtetan, aurre eta gaztetxoei zuzendutako edukietara bideratutako aurrekontua progresiboki handitzea. Bigarren urtean, egun bideratzen den aurrekontua hirukoiztera iritsiz. Euskarazko bikoizketa EITB-en urtean 1500 orduko produkzio mailara itzultzea. Bikoizketa arloaren prestigioa, kalitatea eta duintasuna zaintzea, profesional eta kolektiboen eskubideak bermatuz. Bikoizketa arloko lan harremanak erregulatuko dituen hitzarmen kolektiboaren alde lan egitea. EITB-ek ikusez entzunezkoen lanak finantzatzeko darabilen diru partidaren 65% ikusentzunezko ekoizpenak laguntzera bideratzea. Hiru. Diru publikoz finantzatutako euskarazko bikoizketa azpidatzi guztiak egokitu eta plataformetara helaraztea. Espainiar Estatuko ikusentzunezko legeak agintzen duen bezala. Lau, inklusioaren eta hizkuntza normalizazioaren ikuspegitik, azpidatzien erabilera politikak diseinatu eta erabilera orokortzea. Bost, zinema eta plataformetako euskarazko estreinaldiak iraunkorki promozionatzea. Kultura eta hizkuntza politika sailak euskarazko lanen sustapenerako propio sortutako webgune eta sare sozialetako kontuetan eta EITB-ren albistegi eta bestelako programetan ere. Sailetik kudeatutako webgune hori euskeraz ekoitzitako, euskeraz bikoiztu eta azpidatzitako edukien erreferentziazko datu base publikoa bilakatzea. Euskaraz sortu, bikoiztu eta azpidatzitako lanen ondare publikoa babestea, zaintzea eta edatzea. 6. EITB-en euskarazko kulturari eta sortzaileei lehentasunezko tokia egitea. Euskarazko kulturari eta sortzaileei EITB-en eta zirkuituetan gutxienezko kuotak ezartzea. Euskarazko sortzaile eta interpreten egoera prekarioari aurre egiteko politika eraginkorrak abian jartzea. Duintasunez lan egiteko neurri ekonomiko-fiskal zehatzak ezarriz. Sareko plataformetan dauden euskarazko sortzaileak eta lanak ikusgarri egiteko politikak abian jartzea. Sare sozial eta plataformetan euskarazko proiektuak sortzeko diru laguntza publikoak bideratzea. Plataforma horietan euskara hizkuntza aukera gisa bermatzeko eta euskara hizkuntzaren arabera edukiak iragazteko eta bilatzeko aukera izateko lan egitea. 7. Bideojokoen industriako ehun asoziatiboarekin eta enpresarialarekin harremanak sortzea eta lan egitea, bideojokoetan euskararen presentzia bermatzeko. Euskarazko bideojokoen sortzaileei zein garatzaileei bideratutako berariazko diru laguntzak abian jartzea. Eta kanpoko ekoizlei produktuak euskaratzeko erreztasunak ematea. Nintendo, PlayStation, Xbox eta sektoreko gainerako puntako enpresen bideojoko kontsolek, naizgailuek euskarazko interfaze grafikoan txertatzeko eta bideojoko dendetan euskara etiketa bereizituarekin aitortzeko lan egitea. Esandako guztiagatik, hemen bildu garen eragileok aldatu gidoia euskararen alde kanpaina jarriko dugu ikasturte honetan martxan. Masa kritiko sendo bat artikulatu nahi dugu. Euskara eta euskarazko kultura erdigunean jarriko duten politiken alde. Horretarako, Euskal Herri osoko gizarte eragile eta norbanakoekin biltzeko asmoa dugu. Gaurdanik hasita. Gaur bertan, sinadura bilketa abiatuko dugu change.org atarian. Bestalde, Eusko Jaurlaritza eta alderdi politikoen gana ere jotzeko asmoa dugu. Eusko Jaurlaritzako 2024ko kultura politiketan eta aurrekontuetan gure eskariak aintzat har ditzaten.
Alik eta indar gehien bilduta, maiatzaren 18an mobilizazio batekin borobilduko dugu kanpaina. Norbanako eta gizarte eragile guztiei dei egiten diegu 2024ko maiatzaren 18an larunbata 5erdietan Gasteizen Eusko Jaurlaritzaren Lakuako egoitzaren aurrealdean euskarazko kulturaren eta ikusentzunezkoen alde eta euskara eta euskarazko kultura oinarrizko eta ukaezineko zutabe izango dituen Euskal Irrati Telebista publikoaren alde egingo den mobilizazioarekin bat egiteko. Hauek dira gaur arte ekimena babestu duten 30 eragileak. Ela, Lab, Steilas, Iratzar Fundazioa, Euskalgintzaren Kontseilua, Guema, Euskal Herrian Euskaraz, AEK, Ikastolen Elkartea, Gazte Euskaltzaleon Sarea, IKA Euskaltegiak, Bieuse Bikoiztaile Euskaldunen Elkartea, EIZIE Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreteen Elkartea, Sortzen, Pantaiak Euskaraz, Naziogintza, Netflix Euskaraz, Itzartu EITB, Zer Non Ikusi, Euskal Encodings, Zinemak Euskaraz, Gamer Hauntxia, Arnaz Dezagun, Administrazioan Euskaraz Taldea, Zapintzalea, Mangaberri, Alkartasuna Fundazioa, Jaupitu Jau, Bilboko Konpartxa, Euskal Eskola Publikoaren Aldeko Plataforma eta Lanartea. Eta beraz, eskerrik asko guztiei eta aurrera! Euskara eta euskarazko kultura erdigunean jarriko dituen politiken alde. Euskarak fikzioa behar du. Gora EITB Euskalduna! Gora Euskara! Gora! Aldatu gidoia Euskararen alde.